Naiz irratian, bigarren kafea. Egun on guztioi, kafe makina sutan dugu. Astelena da eta giroa goibel dago. Lainoak, eurian hemenka eta oroar hotza. Eta bai, ez dugu bukatuko, zuetako askok bezala, asteburuak aje emozionala utzi digu. Bestelako ajeak ere edukiko dituzte askok, 40 minutu rocken egondakoek adibidez. 40 minutu rock jaialdiaren edizio berri bat ospatu zen larun batean Durangoko landako gunean. Dakizuen bezala jaialdia 2015ean sortu zen euskal presoen egoera salatzeko eta haien itzulera eskatzeko. Helburu hori beti da lehentasunezkoa jaialdiarentzat, baina aurten premiazko beste arrazoi batekin partekatu nahi izan dute. Palestinako herriari ikusgarritasuna eta babesa ematea. Horregatik, Dam rap talde palestinarrak kontzertua eskaini zuen. Burutik, Raimundo El Canastero, Ibilbedi, Arenesei, Nevada, Deskontrol, Belako eta Nogen, adin eta agustu guztientzako taldeak aritu ziren jaialdian. Eta esne beltza, 17 urteko ibilbidearen ondoren entzulei agur esaten ari da taldea. Hainbeste kontzertu, festa eta jaialdiren ostean. Ziur, larun batekoa ez zutela bere alaxea aztuko. Eta ahazten zina izan zen asteburuko beste zita garrantzitsua. Hasiera bat, Gorka Urbizuren aurkezpena. Birako lehen kontzertua eman zuen ostiralean Donostian eta berriro errepikatu zuen larun batean eta igandean. Sarrera guztiak salduta noski. Itza aipatzen ez duen abesti bat, betetzeko denak agian, zertan eman duzu zure bizia, Abesti honekin eman zioten hasiera kontzertuari. Oholtzan, Amaia Miranda gitarrarekin, Joan Pons eta Mariana Moto bateriarekin, eta Jordi Matas baxuarekin eta teklatuarekin. Eta noski, Gorka handia. Baina ez dituzue kontzertuko bideo asko topatuko. Urbizuk berak eskatu baitzuen, kontzertuaz gozatzeko eta mugikorrak azteko. Eta irakasle zorrotzen ari bezala entzulek jaramon egin zioten. Hori da hori boterea. Hasiera baten hasiera izan zen, baina lasai Gorka ikusteko aukera asko izango ditugu eta Gasteizen ariko da ostegun, ostiral eta igandean. Eta iganderako oraindik badaude sarrera batzuk. Desagertu egiten zara, ispiluaren aurrean margotzen zaren bakoitzean. Orduan zeu zara izpide, zeu zara laudorio, ez duzu parekorik. Berritxarraken agurretik Gorkaren falta somatzen zuten entzule askok, naiz eta urte hauetan lanean aritu den Urbizu. Leiotik taldearen ekoizle gisa, La Moda taldeko korabolatzaile eta ekoizle gisa baita ere, hauekin lehenago ere aritua zen gainera 2015ko PRMUR kantan adibidez. Burgoseko taldeak dioen bezala, bai beraiek eta baita Gorka ere Jonikasen semeak direlako. Aunque no tengan para comer, son los hijos de Jónica, van viajando con el viento, hijos de Jónica, morirán en el intento por salir de la ciudad.
Eta nor jaio zen gaurko egunez? Bai, Johnny Cash. Estatu batuar country, gospel, rock and roll eta rockabilly abeslari eta gitarrista. Historiako handienetakoa. Bere ibilbide luzean, Cashek 1000 eta 200 abesti baino gehiago idatzi zituen. Horietako batzuk, klasikoak ala nola I Walk on the Line, Men in Black edo Folsom Prison Blues. 1954 urtean hasi zuen bere ibilbidea. Sam Phillipsen Sun Recordsek fitxatu zuenean. Phillipsek aurretik Elvis Presley eta Jerry Lee Lewis bezalako musikariak aurkitu zituen, eta Cashekin ere begi ona eduki zuen. Cash 2003ko irailaren 12an hiltzen, 71 urte zituela. 4 hilabete lehenago bere emaztea Jan Carter Cash zendu zen. Senar emazteak Hendersonville Memory Gardens hilerrian daude hortzirik, Tennesseeko etxetik gertu. I keep a close watch on this heart of mine. I keep my eyes wide open all the time. I keep the ends out for the tie that binds. Because you're mine, I walk the line. Johnny Cashen semeetatik Johnny Mitchellen alabetara. Gaurko egunez jaio baitzen Natalia Lafourcade, mexikar abeslari eta musika ekoizlea, Hego Amerikako arrakastatxoenetakoa pop rock estiloan. Txiki-txikitatik izan da artista, normala, bere familia ezagutuz gero. Baina aita Gaston Lafourcade musikari txiletarra da. Querétaroko Unibertsitateko Arte Ederretako irakaslea. Eta bere ama Maria del Carmen Silva pedagoga. Musikaren bidezko garapenean oinarritutako metodo baten sortzailea. Nataliak Grammy saria irabazi zuen 2016an rock latinoko album onenaren kategorian Hasta la Raíz diskoarekin. Eta 11 Grammy Latino sari jaso zituen 2006-2018 urte bitartean. 2017an gainera Coco filmean abestu zuen Remember Me kantuak jatorrizko abesti onenaren Oscar saria irabazi zuen. Sigo sacando espinas de lo profundo del corazón. En la noche sigo encendiendo sueños para limpiar con el humo sagrado cada recuerdo. Cuando escriba tu nombre en la arena blanca con fondo azul, cuando mire el cielo en la forma cruel de una nube gris, aparezcas tú. Una tarde subo una alta loma, mire el pasado, sabrás que no te he olvidado. Musikan lana egiteaz gain, Limbo antzerkian ere parte hartu zuen Lafourcadek, Gabriela Muñoz klaunarekin. Baina guk beste klaun bat aipatu behar dugu. Bai, Bea Larrañaga klaun eta aktorea, eta bigarren kafeko laguna. 2004 urtean ekin zion arte estenikoetako prestakuntzari, eta 2008 urtetik klaunaren artean espezializatzen aritu da, eta Intu Jai Teatro konpainia sortu zuen Maigo Arostiagarekin batera. Aktore gehiago aipa ditzagun. Gaurko egunez jaio baitzen ere, Getari Etxegarai, aktore eta antzerki zuzendari Gasteiztarra. Zorionak Bea eta zorionak Getari. Eta zorionak June Romatet Ibarguren gaur bere urtebetetze eguna delako. Eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten, musu bat larrunen, garagardo bat zerura eroritakoen omenez. Herri txikietako festetan esnatuko bagina biak. Aipatu ditugu asteburuko kontzertuak, ajeak, gaurko efemerideak, urtebetetze egunak, baina ezin dugu ahaztu asteburuak albiste tristeak ere utzi dizkigula. Gizon bat hiltzen kanboko etxebizitza batean izandako sutean larun batean. Eta beste gizonezko bat hiltzen A73 errepidean izandako autoistripu batean. Ziburun, Donostiako noranzkoan. Besarkada bat bidali nahi diegu bildakoen familia eta lagunei. Eta horrela, gaurkoak esan da aurrera jarraitu behar dugu. Eta gaurko gonbidatuak aurkeztu behar ditugu. Gainera sorpresa daukagu. Sukaldan hitzak iniziatibaren inguruan arituko gara, Oiana Merino Cabrerarekin, Lapiko artean aniztasuna nola lantzen duten kontatuko digu. Aralar elkarteko saioa jeregirekin gazten ludopatia landuko dugu. Eta Josune Belete Mendizabalekin txiri buelta emango diogu astelerenari. Ea bat batean ostirala bihurtzen den. Aizue, hau esan da, zer, gure sorpresa zein den jakiteko presta gaudete? Ze gu kontatzeko presa gaude. Otsaiak 26 ditu, gaur astelena da, presaka daukagu, eta zuekin egoteko gogoa.
zuekin, June Romatet Ibarguren xarra. Aizu, nizarra baldin man, aizu. Eta Zorionak. Julen, Zorionak, eskerrik asko, egunan. Eta ze aurkeztuko dugu? Bai, ez? Bai, ezta? Une iritsi da? Venga. Nik uste baietz. Zuekin, Aritz Alkubilla Tamaio, egunon? Egunon. Zer moduz? Oso ondo, oso posik, hemen zuekin egoteaz, eta, bueno, hori, oso posik eta oso ilusionatuta. Eta zukresaka daukazu? Bueno, pixka bai. Oso ondo, horrela, tipo zintzoa, gezurrik esan gabe. Horrela bai, Aritz, oso ondo. Behatzakoz leioa bero Gauriño Bueno, zer dio gure txatak? Egunon, ze mutil guapoa fitxatu dezuten. Aritz, horrela gustu ematen du, ezta? Bai. Bueno, eskerrik asko, Gorka Goierri. Ostiralean ezagutu nituen bigarren kafeko bi, Indioker eta Xabi Tolosa, haze orea. Ui, Gorka, eta nun egin zenuten bigarren kafeko keda dau guri abixatu gabe. Nik esango nuke hori hartzunen izan zela. Berandoago kontatzen dugu. Bale. Bere maite dutean zertxo bait. Indiokerrek egunon gaztiak, zer moduz pasatzen una ostiralean. Ostiralean mundu guztik zekin zerbait zegoela, baina guk ez genekin, bale? Zarak gau kantua nauzu orain bat gara Koreografian amarrekoa, ongi koordinatuta esan digu Indiokerrek. Bueno. Aritzi ez diogu abixatu, hori Ja. egia da gure akatsa. Koreografia bat egiten dugula saioa hasten dugun bakoitzan, eta erakutsi egin behar dizugu, Bale. Dantza egitea gustatzen zaizu? Bueno, ez asko. Bale, etza bakarra, etza aurkezleetan... Orduan bak egun orkera kutsiko dion dantza. Bai, Juleni esango diogu erakusteko. Bale, Julen ere traketxe xamarri biltzen da eta. Bihar kantatu ezin gaur kantua nauzu zara naiz gara Jende jatorra zeate, diote mendik, eta Gorkak zorionak june esaten Eskerrik dute asko. entzulek, eta nik resaka, sagardotegian otagatik pentsatzen dut izango Bai. dela, eta Junek bai dauke. Nik ez dakat resakaik. Ni sagardotegira kotxez jo nintzen. Oso ondo, Oso garbi neukan, enuela muzkorra bukatu nahi. oso ondo. Orain bat gara Bihar kantatu ezin gaur kantua nauzu zara Eta Gorkak bere maite dute elkarbanatu digun. Beraz, horrek esan nahi du hasiera emango diogula maite duten tarteari. Badakizue, egunero maite ditugun gauzak edo maite ez ditugunak kontatzen ditugula tarte honetan, saioari hasiera ponpoixoa emateko, eta Gorkak jada kontatu digu bere lehena. Nere maite duta da, ostiralean haze gustora egon ginen gizon eskolan, zenbat eztabaida. Eztabaidatzeko ordua da, gizonek konturatu ezagun akatsak egiten ditugula. Oso ondo Gorka, oso interesgarria iruditzen zait. Albalin bada, kontatu, ze eztabaida izan zenituen, pixka bat horrela gainetik bada ere. Eta June, esan duzu maite duta prestekarri duzula, beraz, hasiko zara zu. Bale. Ni, bueno, oso lehiakorra naiz. Bai? Nik artetan, edo bai joko, edo zeinetan pikaten ez pila bat. Kontua da, badaudela kirol batzuk ikuste ditunak, eta nahi berdintzai danak zer gertatuko den partida horietan. Guztiz.
futbolan berdintzaiten bezala, bagian gehiena, asko baloia bizitzen dut, eta egia da, partida bat ikuste dutenen berdin du zerrena, urduri jartzen naizela. Eta batez ere konturatu nintzen atzo, eta nire maite duta hori da, ni atzo neon etxean eta nire bikotea eta pelota partida jarrita zeuden biak salan, eta niri partida ez zitzaidan inporta ere egiten, baina ikusten ari nintzen. Eta konturatzen hasi nintzen pixkanaka ikusten Imaz eta Artola aurrea hartzen ari ziren momentuan, gero ez da urduriago negoela, ez zitzaidanen inporta ezer ere. Eta bukatu nunean ospatzen nola azkereko unean irabazi zuten Imaz eta Artolak, hori, maite dut, bapatean nola jartzen izen urduri eta gero 2 segundutan konturatzen, niri hau berdin zitzaidan eta zertarako nagoela, baina hori bizitzen ditut horrelako momentuak. Eta hemen ointxe bertan idatzi date, 20 urte galdu nituen momentu horretan. Julenek dio hori. Gaixoa. Esan behar da, Julen plano polita egin zizutela telebistan Artolak tanto egintzun momentuan, hori esan behar da. Egon zera beti añadi Aztuzko ginen hori Eta historiako bere lehenengo maite duta, eskatu behar diogu Ari Itzalkubia eta Maiori. Zer maite duzu edo, zer ez duzu maite, kontatu lasai asko, hemen konfiantzan zaude eta. Bale, bigarren kafe honetan estrenatzen naizela, eta bigarren kafe honetan gaudela, aitortu behar dizuet, ez dudala maite bat ere kafea. Ez zaidala gustatzen kafea. Eta, ez dakit, egia da ez dudala asko probatu kafea, baina igual erresistitzen naizelako nagusi bilakatzera o nagusi egitera, eta beti eukidot kafea nola, nagusien kontua, eta da ez zait asko, ez zait bate gustatzen, baina aldiz gustatzen zaiana da kolakaoa, oso kolakaoaren fana naiz, eta uste dut beti izango naizela fana, kolakaoaren fana, eta, bere beste, txamponak beste aldea bebai badauka, eta ni kolakao zalea naiz. Ze fitxaje hona indu. Ez. Pasaden ostiralean Aitor Etxeberria musikari elkarrizketatu genuen eta Aitorre kontatu zigun bera ere ez dela kafezalea eta ez zuela hartzen, oso urduri jartzen delako. Baina urte askoz baidan gabe egontzela eta berak ere resistentzia moduko bat zeukala probatzeko. Eta orduan hori kontatzen ari zen eta esan zuen, eta azkenean probatu nuen 16 urterekin. Eta oianak eta biak pentsatu genuen, Jesus asko etzen nuen itxaron, ez? 16 urterekin probatu baldin batzen nuen. Eta orduan pentsatu genuen, agian oianak ez du kaferik hartzen, nik ez dut kaferik hartzen, agian 16 urte egiten ditugunean orduan hasiko garela. Bai. Beraz, zuk ere, 16 horietara irizen zarenean, agian kafea probatuko duzu. Vale, ondo. Eta abestia bukatu denez, eta ikusi dudanez, horrela aurpegitxoak jartzen, ez dakit kafearen asunto horrekin fixio bat ofendik. Belez hemen Izabali ere bere maitu eta eskatu beharko diogu. Kaixo, Josune? Kaixo, egunon astelenon. Ez naiz ofenditu. Zer modu zaude? Ondo, vale. ondo nago, bai, entzuten diazue ondo, momentu baten ere jartzuna entzun dut, eta enekien ni nere buruarekin ari nintzen, edo hori orain arte ibili naizen nere buruarekin, baina izan ziteken, ez da. Bale, kontua da, Aritz, kaixo, urte askotarako, begira, esan duzunean hori erresistentzia hori dakazula kafearekiko pentsatut, eta ardoarekin zer gertatzen zaizu? Ze hori ere bada adin kontua, ez? Justo kontrakoa, oza, ardoarekin, nik egia esan behar dut, nahiago dela ardoa beti Coca-Colarekin. Kalimotxo klasikoa. Bai. Guk ere kuadrillan baditugu gazteagoa dienak, eta egia da nik ere gogoratzen dut ardoa oso berandu hasi nintzela frogatzen, eta etzelan ere gustokoa, eta hori askotan ere entzun dut adin kontua dela, ez? Gu ere oso gaztea ginenean, oso gazte, 20 urterekin, 25 urterekin eta horrela, gogoratzen dut lehendabiziko enpresa afari horietan, amaitzerakoan, nagusiek gaur egun nik daukadan adin honekin, horiek eskatzen zituzten gintonikak. Eta gure garaian, nik 25 urte nituenan, gintonik eta olakoak ziren,
viejales utxenak, osea, eta orain, ze modan dauden, ezta? Eta honekin pentsatzen dudana, eta ere askotan lagunen artean komentatu dugu, nola bueltatzen diren moda hoiek ere, ez? Kontsumo modak direla jantzietan, direla edarietan, eta hortxe dago mitiko biterkas. Hori, biterkas nire amonaren azena, nik hori amona irudikatzen dut, hori hartzen, herriko portxetan, hori aterpetan, eta holan, eta orain iragarriak, esan gut, iragarkiak daude, horrekin, esaten zu, tontona gogora, pinpam. Nere inguruan ez du inork kontsumitzen biterkasa, Zure inguruan bai, Jule? Gazteek ez, helduek bai, baina egia da badaudela geroz eta iragarki gehiago, Orain gehiago, telebistan bai bintzat. Bai, ez dakitze esloganekin, baina, nahiko landuta zentzorretan, ze guztiok daukagu irudi hori oso zaharkitua den edari batena, baina gero ekartzen dute gaur egunera, eta tonika bebai aipatu zue hortik, tonika ere bazen, oso gaizki zeundenean, botaka egiteko akaso, edo tripak pixkat, hori egonkortzeko, eta orain la tonika, ez dakizen bat koloretakoa, zerekin ahaztu tonika ezberdinak, orduan, aritz, benga, bejoin deizula, eta ber kafia noizko edo zer. Ikusiko dugu, a ber konbentziten zuen, baina, ez dakit nik. Bai. Bigarren kafeak ez du adikziorik sustatu nahi, Baino, adikzioa gara. Eta kafeak adikzioa sortzen du. Baino bagara. Batzuk. Bestek ez. Horrela, beta, zuentzako kafea, eta aritzek eta biok kolako bartuko dugu. Bale, baina horretarako ez egon behar du, ez dago. Erosiko dugu. Kafea ez bezala. Josun, zein da zure maite duta? Nire maite duta, harrapatu nauzue, hemen liatzen ez nizketan, ze izan daiteke. Igual hau inoiz, ez da igual lehenengo aldia esaten duana, ja ez dakitze kontatu dizuedan eta zerrez. Baina igandetan, jabetze eskola feministan, tailerrak ematen ditugu, Anege Barak eta biok, antzerki tailerrak, 9 eta 12 urte bitarteko neskatilei. Aurten, 21 pertsonen taldetxoa daukagu, taldetxoa esateagatik, ze 21 asko dira, eta, klaro, larun bat honetan, boloa izan genuen, Arabar Errioxan, igandean goiz esnatu, niri asteburua pasa zait, lanean tita. Kontua da, llegatzen garela, Ana eta biok, gara bi entusiasta, hau ere aldez aurretik esan behar da, baina, dana antzematez zaigu arpegian, eta batzutan nekea, bi hoi ere, Ane barkatu idazu honengatik, baina, ez dut uste sekretua denik, ze asko komentatzen dugu, atzo jeitsi zitzaigun hilerokoa, bi hoi, hala, venga, oso konpenetratua gaude, orduan geunden, elkarrekin, hoi da denbora, bai, pilo bat pasatzen dugu elkarrekin, eskerrak ondo konpontzen garen, Eta, eta orduan, llegatu ginen nahiko, igandea, energi falta hori somatzen genuela, eta gozada bat da, gero, neskatila hauek datozenean, euren arpeitxoekin, eta gogotxu, eta begiratzen gaituzte, eskatzen, gaur zer, hori eskatzen du euren begiradak, eta, klaro, guk ja gora egiten dugu, eta 3 orduko tailerran dana ematen dugu egia esan. Eta hori danaren maite duta, kontagiatzen den energia hori, azkenean. Eta zuk ere zure burua epaitzen duzula esan ez, gaur ez nago 100%, jolin, eta igotzen zara 200 ere bai, hauei esker, beraz, belaunaldi oso polita datoz, eta esan behar dugu ere bai, tailerraren izenburua dela, nahi duguna izango gara. Beraz, horrek ere indarra ematen digu. Eta hortxe, nire maite duta. Oso polita, Josune. Maite dutak elkarabanatuta, konturatu naiz, aritzi 2 galdera egin behar genizkiola eta ez izkiogula egin. Eta lehenengoa indiokarrek egin duela txatean, dela ea txiste txarrak egiten dituzun ala ez. Bai, irakurri, inigon beste, txiste txarrak. Ez que inigok oso txiste txarrak egiten ditu, Julenek ere, Julenek pixkatu beto, Gartxotek ere, tamainan, baina txiste txarren kontua, bada hemen 2. kafeko zerbait, orduan. Saiatuko naiz, txistak bai pentsatzen eta botatzen, baina, inigoren nivelara ez naiz, enaiz helduko, Bale, orduan txistena, jazta, eta 2. galdera zen, piraguan ibiltza gustatzen zaizu. Piraguan? Bai.
Ibili zara noiz bait? Piraguan pastakit, igual bai, no? Noiz benka, behin, no, así, bai, no? Tipiko, descenso el sello gauza horretan, no? Hoi da, bai. Bai. Vale. Bai, batzutan indut. Bale, oso ondo. Ze hemen bigarren kafean egiten dugunean, lan asko egiten dugu, egunero irratsaioa 2 ordu zuzenean, batzutan deskantxo txiki batzuk behar ditugu, eta bazkaria egiten dugu, edo afaria, eta gero, ez sentitzeko pixka bat gaizki, jan eta edan bakarrik egiten dugulako, aurretik Kirola, no? pixka bat piraguan ibiltzen gara, orden hori ere garrantzitsua zen jakiteko. Hemen, zure bigarren kafeko iraunkortasuna bermatze aldera. Bale. Horixe, jazta, galdera serioak egin da, orain bai Josuneren tartea da, eta laizzer txiri buelta emango dugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta zertaz hitz egingo digun Josune Belez de Mendizabalek? Uste dut denda txikiak izango ditugula izpide, okerrez banago. Hala da, Josune? Zuzen zabiltza Goiuri eta bide batez eskerrik asko neri gogorazteagatik. Batzutan hori biltzen naiz aber txiri bueltarekin zer egin, ze gai landu, badakizue arabatik ekartzen dizkizuedan albistea direla, berriak, kuriosidadeak, hausnarketak pajeoak eta bar. Gaurkoan hori da, denda txikiak, ez da? Auzoetan dauden denda txiki hoiek, iaia eta tamalez desagertzear dauden asko, ez da? Mertzeriak bezalakoak, edo fruta denda txikiak, edo merkatalgunea ez den zerbait. Eta zergatik hartzen dut nik hau? Gasteizen, Sama, ikusentzunezko medioen Arabako elkarteak ideia bat izan duela. Izan da, nolabait, bi gauza zeharo ezberdinak izan daitezkenak edo gure buruan bat egiten ez dutenak elkartzea. Zer izan dien hoiek? Batetik denda tradizionalak, denda txiki hoiek, zerekin erlazionatu eta artearekin. Orduan, honezkero ja hasita daude hainbat tokitan edo egon izan dira kontzertuak, bai? Kontzertuak denda txiki-txikietan. Eta nik haue jaso dut, ez naz egon, oraindik naz egon, baina aukera badago, ze martxoaren batean dago SSS taldearen kontzertua, eta hau izango da, esango izu eta begira, Jose Luis Iturrieta gimnasioan, ez dakit ez da non dagoen hau, nik gimnasioak ere ez ditut asko zapaltzen orduan, baina bilatuko dut, eta gaina denda txikia, ze kurioso, hau ere investigatu behar dut, gimnasio bat ez da denda txiki bat, baina auskalo, igual ez da crossfit hoien tamainukoa, eta da kasero, ez dakit, bi esne litrokin egiten dituna mankuernak edo auskalo. Kontua da, elkarte honek, ikusentzunezko elkarte honek hori abiatu duela, proiektu hori, eta egonda hainbat auzoko denda tradizional horietan, eta hemen alea aldizkariak jasotako artikulotxo txiki honetan, badago argazki polit bat, nun mutil bat ari den txelo bat jotzen, Trigger izeneko kantaria da, edo musikaria, eta dago landare zinguratuta. Zergatik, ze denda mota da hori? Landare loren denda delako. Eta gainean eri denda aldezarrean dago, Gasteizko aldezarrean, eta oso izen polita iruditzen zait, oso izen estrategikoa ere jarri diola dendari, Leire da bertako saltzailea, bertako sortzailea, eta deitzen da plan eta lan. Hori da argazkia, streamingen bidez jarraitzen gaituztenok ikusteko aukera daukate, Triggerreko kontzertua bertan, eta hori da plan eta lan. Polita iruditzen zait izena, eta bertan grabatutako kontzertutako bat. Gehiago egon dira, Mize adibidez egon da Di Marlentzerian, eta luntxe eta guzti esaten dute hemen egon zela, bertara bezeroak gerturatzeko, bezero berriak, ohiko bezeroak, eta bezero berriak ere bai, arteari begira, ezta, edo kontzertue begira, musikari begira. Orduan oso proposamen interesgarria iruditu zait, ze egia da, bestelako arte eszenikoak ere egiten direla dendetan. Gasteizen badago eta hau, baino gehiago nik ustute aipatu dizuedala, abenduan izaten da 150 gramu izeneko jaialdia. Antzerki, dantza, performance, eta izen hori nondik hartu zuten, Gasteizen bazegoen azoka bat,
azoka merkatu bat, postu ezberdinekin, eta bertan ari ziren pixkat usten, ez? Arraindegia, merkatia kolakoak. Eta orduan erabaki zuten, Gasteizko hainbat antzerki taldek bertan egitea jaialdi bat. Zer eta eskenatokiak izango ziren postu hoiek. Denda txiki hoiek. Horregatik 150 gramos, 150 gramo, ematen du lotura itzen duzulako, ez? Barkatu, Mari, ipiniko izkiazu 150 jamon de York? Olako testu inguru horretan izan zelako, ez? Eta honetaz aparte, orain, edizio berri bat egingo dute, baina dendetan. Ja ez azokan, baizik eta dendetan. Beraz, arte eszenikoak aurten bigarrenez ere ailegatuko dira 150 gramo hoiek, baina dendetan egitera. Eta honekin lotuta, musika ere bai, denda txikietan eta tradizionala. Beraz, iruditzen zait, loratzen ari dela, ez? Hemen Gasteizen ez dakit arte hau, arte orokorra, musika arte eszenikoak, eta batez ere, betiko komertzio txikiei lekua ere emateko, ahotsa emateko, ikustarazteko, segia da, merkatalgune handiek jan egin dituztela, eta gu batzutan, bagoaz hor, guk hemen daukagu Bulebar izeneko merkatalgunean bat, eta gustoko ez dugunen artean, naiz eta batzutan joan, hori ere esan behar da, ditzen diogu, el borregal, ez? Bagoazelako barrura goaz, ez? Dano, gai, nora erostera, gai, ara. Ez, hombre, bestelako dendak ere baditu gauzuan. Baina ez merkatal zentro handiak, Josune, hor internetek ere pixu handia du. Arrazoi. Amazon bezalakoek, horrek ere segulako eragina du denda txikietan, eta, dendak ari dira horrelako proiektu txikiak sortzen eta elkartzen, horrelako erraldoi bati aurre egiteko, baino oso zaila da, ez? Zuk Gasteizko alde zarreko betaurreko denda txiki bat izanik, nola egingo diozu aurre Amazon bezalako erraldoi bati, ez? Igual 8 ordutan betaurreko batzuk etxeko atarian uzten dizkizu, ez dakit, albizurren bizi bazara. Eta hori ere, zaila da. Bai, ala nire ikusten dute, baina nire kasuan esaten dut, mundua balitz ni naizen modukoa, akabo Amazon eta akabo hainbat gauza zen. Ni naiz oso nagia gauza horietarako, eta ez nagia bakarrik, askotan esan dugu, kontzientzia kontua ere bada, eta gero ez dakat hainbesterainoko beharrik, hau da. Betaurreko batzuk, esatu duzu, ze izan behar dira, hoiek bereziak, beste batzuekin, eguzki betaurreko arrunt batzuekin ere, aurrera eta kalera, eta alba diot, edo alba dut behintzat sustatu ekonomi txiki hori edo ekonomi gertukoa hemen auzoan, asko zobeto, ez? Ez dut zertan bilatu behar, eta arroparekin, gero arropa gero eta gutxiago erosten dut, gaztetan igual gehiago, ez? Ilusio hori ematen ziguna lehenengo soldata izatea, eta gastatzera. Ez? Eta askotan arropa ere, esaten dut, jolin, internetez erostea, badakit, gero ja asko hobetu direla neurriak eta hori dana, baina nire gustatzen zait, dendara jun, ukitu, frogatu, ipini, hau ez, hau bai, edo ezerrez, baina frogatu dut, gero gonaiz norbaitekin izketan ere, zergatik ez, niri hitz egitea gustatzen zait, hau ezagit, esatea ere beharrezkoa den, baina hola, honekin esan nahi dut, nik Amazon eta holakoak ezerrez, ezerrez, baina da hori nagia, eta gero igual asmatzen ez dut, igual erosten dut zerbait eta zertarako, hor sortzen dit konflikto, eta ansietate puntu bat ere bai, gero zegoen behar duzu, zain etxean, etortzeko, ez da bat ere azkenan zaude hor, esaten duzu, nahi duzuna, ekarri aldizute, baina esklabutza modu bat ere badela uste du. Liatzen naiz ni, nire txiri buelta propioarekin. Noiz esan duzu Josune, noiz esan duzu entzulari gogoratu mesez, urrengo denda sesioan hau noiz izango den? Martxoaren batean, ez taldeak, eskeniko du urrengo emanaldia, nun eta esan dizuet, dala, Jose Luis Iturrieta gimnasioan, hau deskubritu behar dut, igual prezio berezi egiten digute hemen aipatzen gaudelako, aipatzen ari garelako, hau da juguetos bezala, ez, duen atzealdean dagoen, ping, iragarri partea, bale, hori, martxoaren batean, bai. Osondo. Beraz, animatzen beharko dugu Iturrieta gimnasiora gure piraguarako besoak eta prestaketa lanak egiteko, gero bezala giarretako mina eta izango dugu.
Iturritari galdetuko diogu, agar zer egin behar dugun. Ba oso proiektu politia iruditzen zait, aipatzen ari ginen guzti honekin denda txikiak babestearenak baduela, pixka bat produktua zaratago doan zerbait, ez? Guk hemen askotan aipatzen dugu, irratia badakizu hemen kalean daukagu gure estudioa eta hemen inguruan badaukagu taberna bat, egoki taberna izena duena, eta batzuetan edo inigo giltzik gabe etortzen da. Edo nik giltzak galdu egin ditut. Edo giltzak uzten dizkiogu elkarri, baina batak bestearenak, eta orduan gero ezin gara sartu estudiora, eta egokitu zaigu, azkeneko hilabeteetan, giltza guztea Egokitu zaigu. Egokiko zerbitzariari giltza guztea, eta esatea, inigo pasako da, giltzan bila mesedez, emaizkio zuta bai, arazori gabe, eta askotan aipatzen dugu, ez, gure artean, hau Amazonek ez dizu egiten. Giltza utzi negozio bat behar duzu eta giltza uzten diozu eta gaina konfiantza osoarekin eta hor dauka giltza eta nahi duzunean pasako da zure lankidea giltza hoien bila, horrelako harremanak ere zaindu behar direla eta denda txikiek ere badutela hori. Edo galdetzen dizutela aizu zure ama, egunero etortzezan ogi bila eta azkeneko astean ez da etorri ondo dago. Horrelako gauza, hori ere Amazonek ez dizu egiten. Amazon diot, baina izan daiteke Amazon edo Boulevard edo Inditex edo dana dalakoa. Beraz, denda txikiek ere eskaintzen dute hori, produktu ona gain. Ni oso eskertuta nago nere okinari, ze olakoak egiten ditut, bai. Bai giltzekin, batzutan utzi izan dizkiot, beste batzutan ere, jeitsi izan naiz, bizikleta nik daukat kalean, ez? Hor kateatuta, eta, hortxe, kalean. Baina gero goratzen dut, noizean behin ere, puztu behar direla. Gurpilak, orduan, jeizten naiz, zearekin, nik bomba deitzen dio, nola deitzen da, olakoarekin, eta gaur ez dut, berriro igo etxera? Ez, usten dut hor okindegian, egiten ditut errekauak, bizikletaz, gero bueltatzen ez, eta jasotzen dut. Eta, oso eskertuta, eta gainera, egia da, gero hitz egiten dugula, eguraldiari buruz, lanari buruz, bera oso irakurtzalea da, eta batzutan jendea ez dakanean, badago libururen bat edo beste irakurtzen, orduan, nik kafea hartzeaz aparte, ardoare hartzen dut aritz, eta gero auzoko jendearekin hitz egiten dut, sokorro, osea, oso heldua naiz ja, Hau da, nire guraso egiten zutena, garai baten, eta nik zaten, ama! Gaur egun ni naiz. Ongi etorri Josune, onartu duzu, jazta, terapia. Nori, bizkat Amazonekin konparatuta eta konparazio horiek egiten, niri beste unean gertatu zitzaidan, kontatu zitzaiten gauza bat, nik geratu nintzen harrituta iruditu zitzaidan kuriosoa, nola ni asteburu honetan nire graduazioa izan dudaina, por fin, graduatu nahi, zuzenbidea eta komunikazioa maituta, 5 urte eta gero maituta. Txaloa jarri behar dizkizugu, aurkitzen baditugu, ondo, hemen. Oso Eta larun baten izan genuen graduazioa, eta kurioso iruditu zitzaidan nola, klaseko batek kontatu zuela, nola, bere herriko denda baten erosi zuela trajea, o graduazioako trajea, da bere izena eta ze graduazioako dendariak apuntatu zuela, plan, gero, herriko beste jendearekin etortzen zenakin igual graduazio o akto berdinarako arropa bilatzen, apuntatzen zutela eta holan ez ziren errepikatzen. Hoi da. Eta oso kurioso iruditu zitzaidan, eta horrek Amazoneko elkorte inglesek ez dut egiten. Bai, hemen Bilabona herrian badago denda bat, baita oso inguruan ezaguna dena, eskualdean ezaguna dena baita, ezkontzetarako soinekoak, eta gonbidatuen jantziak, eta iristen zarenean lehenengo galdera, da, zein ezkontzen da, eta irikitzen dute liburua, eta Maite eta Miren ezkontzen dira, ez dakitze egunetan, ezkontza hontaz arazoaz, soineko hau ezin dizut erakutsi, soineko hau gonbidatu batek badauka, ezkontza horretara doan gonbidatu batek soineko hori hartu du. Eta ez dakit ezkontza batean norbaiten soineko berbera, berdina eramatea, ez da munduko gauzarik okerrena, baina bada detaile polita. Gertatu zaizue, hori, inoiz? Eskontza batera jun eta soineko bera eramatea? Esan, ez naiz hainbeste,
Ezkontza igual bai, batzutara joan naiz, bai, izan barroan naizela inbeste ezkontzatara joan, baina joan naiz, bai. Ez zait inoiz tokatu, bai, gertatu zitzaidan behin, nik pasaden urtean 4 ezkontza eduki nituen. Gero ez da joan nahi Bai, guen konturatu naiz. Lau ezkontza eduki nituen, eta joan nintzen ezkontza batera, soineko berde batekin, eta urrengo ezkontzara beste soineko batekin, eta urrengo ezkontza horretan, neska batek zeraman soineko berdea, nik aurreko ezkontzara eramandako soineko berde hori, beraz, etzen ezkontza bera izan, baino bai, beste norbait, nik soineko hori daukat. Baina ez zait inoiz gertatu, eta, bueno, nik uste dut ilusioa egingo lidakela. Ze batzutan, erosten ditut, agian, erosten dut soineko bat, edo jantzi bat, edo horrelako ekitaldi berezietarako, eta pentsatzen dut. Neri gustatzen zaitze pixkat berezia da, baino agian, hain da berezia arraroa dela, eta hain arraroa da itxusia dela. Orduan, beste norbait badago soinekorekin esan nahi du, ena izela persona bakarra soineko hori politia dela pentsatzen duena, eta orduan lasaitu egiten zait nire intxeguritatea. Niri gertatu zait, ikustea bi pertsona berarekin, soineko berarekin eskontza batean, eta gero gertatu zait, niri ere errepikatu izana, ez? Beste baten iguala, eta hau izan zen azkenengo momentuan erosi nuelako, eta iruditu zitzaidan, nik kontrakoago Juri, nik esaten dut, ostras, zeitxusia den, hau netzako. Hau ez du beste inor jantziko, bai? Eta zuk ematen diozu ukitu berezia, eta gero jendeak esatetzu, ala, ze berezi, eta esatu duzu, ja, bai, saldoetan erositakoa. Hori gertatzen zait, eta gustatzen zait, de hecho, bueno, esaten dizuena, gero bueltatzen dira modak, eta batzutan urte batean itxusia dena, gero bestean da ez dakizu, ez? Eta gertatu zitzaidan hori, eta, bueno, inongo lotxarik ez, zen gainera oso gauza merkea, eta, normala, pues oiko dendetan erosten dien horietakoak, oso komertziala, eta eramaten genuen pixkat ezberdin. Nik eramaten nuen olako palabra donor, besteak kamiseta batekin gainetik edo blusa batekin, eta ezberdina, baina bueno, kuriosoa izan zen, baina bai, ez zian eman, holan, ez, hainbestetan pelikulan ikusi dugun hori de, ai, ze lotxa. Drama. Ibera, ke ba, drama, ez. Josune, galdera bat, Txutxo Baldes entzuten ari gara, Bale. Esan duzulako Txutxo Baldes entzuten ari garela, baina entzun behar genuela, baina galdera da, zergatik entzun behar genuen Txutxo Baldes? Begira, entzun behar dugu, ze aurreko astean iragarri dituzte, jazaldian, Gasteizko jaz jaialdian egongo diren izen batzuk. Orain arte, urtarrilean, abiatu zuten, ipini zuten salgai, abono itxua. Oso prezio honean, 80 eurotan, eta Mendizorrotzan izango diren kontzertu horiek ikusteko, baina jakin gabe ze kontzertu egongo ziren. Eta aurreko astean esan bezala, ja iragarri dute gurekin izango dela beste behin Txutxo Baldes. Txutxo Baldes musikari kubatarra, eta badator bere taldearekin Irakere izenekoa 50 urte, dabiltzala hauek ja musika munduan eta talde honekin, eta orduan musika afro-kubatarra ekarriko dute Mendizorrotzara uztailaren 17an, eta hori izan da lehendabiziko izena. Eta gonaz pixkat kuskuseatzen, txukutxeatzen, eta pentsatu dut, ama, baina nik gizon hau ikusi dut, nietan ere memoria. Eta bilatu dut, eta bai, ala etorri zen bere aitarekin, Bebo Baldesekin, 2008an etorri ziren Mendizorrotzara jaz jaialdira. Eta bai, gogoratzen dut kontzertu hori, Lagrimas Negras abestu zutela, oso El Zigalak abesten zuen kanta hori, gaur egun ere bai, oso ikonikoa dena. Eta, bueltatuko da Txutxo Baldes, ez dakit zenbat 1000 urte dituen, 81 olako zerbait, eta hortxe, uztailaren 15ean uste dut esan dizuedala, ez dakit segunetan esan dizuet, horre nunbait, nire urte betetze egunen artean dago, hor jaialdia, eta segurazki, igual gerturatuko naiz, auto oparia.
Jazta. Txutxo Baldez eta Irakere 50 da uztailaren 20an, Hogeian, bale. Bueno, ari- nire urtebetetza pixka lehenago, baina ez dago aitzakirik. Begira, nire urtebetetze egunean ezkontza bat daukateta. Nire lemusinarena. Ai, okurrentziak! Dan ezin da. Leku berean kokatu. Bueno, pues a ber, ba igual Txutxo Baldez ikustera jongo naiz edo ez, baina bueno, aukera daukanak, badaki, abono itxu hori erosi bazuen, betxu, sorpresa, Txutxo Baldez tokatu zaio. Y aunque tú has muerto mis ilusiones, en vez de maldecirte con justo encono, y en mis sueños te colmo, y en mis sueños te colmo de bendiciones. Sufro la inmensa pena de tu extravío, siento el dolor profundo de tu partida. Zabesti hona den hau, Josune, Bai. Gainera, olako ahots urratuarekin, ez? Oso niri behintzat iruditzen zait oso barrutik ateratzen den sentimendua dela, gero hitzekin bat egiten duen sentimendua, eta bueno, gustatzen zait, bai, horra, borborka jartzen zait odola. Hoxe izan da txiribuelta Josune Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialderekin, aipatu dugu martxoaren lehenengo egunean hitzordua daukagula, ez taldea entzuteko Denda Sessions hauetan, gero hitzordua daukagula uztailaren 20ean, Gasteizko jazz jaialdian Txutxo Baldez entzuteko, eta beste hitzordu bat duela Josunek, ezkontza bat duelako, bere urtebetetze egunean, beraz, aizu urtea badoa, egutegia badoa markagailuz betetzen. Bai. Gaude, uztaila zaigea, poliki mesez, poliki. Dena pentsatu behar da, zuk ze, aizu. Ez. Bueno, aizue, 2025ko martxoan Entol Sarmientok eman behar duen kontzerturako sarrera guztiak agortu dira. Eta 2025ko martxoa zari gara. Ba, ondo pasa ez dela sarrera osi dutenek, nik ez dut pentsatzen martxora oraindik. Bai, nien azere horrelakoa, Osea, normalean lagunak ditut askotan, aste santuko portan ez dakin oragoaz, eta nik oraindik falta dena, ez? Baina kasu honetan eskontzarena da konpromesu gehiago, eta esango izuet ere, oraindik ez duela hartu hotela. Eta bai, urruntxu dau eta hartu beharko, baina ez dakit oraindik jungo naizen lagunduta edo ez. Hor, bueno, ez, baina ez da hori glamour puntutxoa, ez, da gaudelako hor, claro, ez que kompromisoak dira, eskontza kompromisoak dira, eta nik ulertzen dut. Ane Gebararekin ere, ondo. Da. Ane Gebararekin eskontzara? Jolín, Ane Gebararekin, hombre, baina ja orduan ez dugu guk ordainduko kubiertoa, orduan ordainduko gaituzte. Osea, ordainduko digute guri, ja egingo dugu txoa eta jazta. Bai, Ane Gebara forever. Vale, pues, bueno, asteazkenean etorriko naiz hitzordu gehiagorekin, Osando. Horra apuntau, Google Calendar, dana, Bai. Ni entzuten nahiko nahi zitzetik. Nik hurrengo batean, Josune, hitzordu ez gain gustatuko litzaidake, ea azaltzerik baduzun blusa eta nesken artean udalak egingo duen bitartekaritza moduko hau, ze entzun dugu Gasteizko festetako blusa eta nesken ez dakit konpartxak edo taldeak edo kuadrillak ez dakit nola ditzen diezen, bitartekaritza prozeso bat abiatuko dutela hor, eta interesgarria iruditu zaigu horrela entzun duguna, beraz, ea egunen batean azaltzen diguzun. Jantziko naiz, ez ezkontza batera juteko modukoa, baina jantziko naiz gaian, eta ekarriko dut, bale? Horren kontura zerbait, aber ze saltza dagoen hemen Gasteizen.
Ondo, eskerrik asko Josune Belez de Mendizabal, Fernandez de Garaialde, asteazkenean ikusiko dugu elkar, eta bitartean Lagrimas Negras entzutan jarraituko dugu. Agur! Si te acaricio la cara, tienes que darme un beso. Ahí en el Guadalquivir, mitad de la baba, pañuelo de blanco y oro, que yo te daba, que yo te daba. Agua del limonero, agua del limonero. Si te acaricio la cara, tienes que darme un beso. Tú me quieres dejar, ay, yo no quiero sufrir. Contigo me voy tan y aunque me cueste morir. Contigo me voy tan y aunque me cueste morir. Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun, bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista Bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, alduden Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena Bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baxe Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzarik Euskal Herrira, egiten nuen lana Glasgondeia askien ganatua zen. Baina iduritzen zaitan, piskat egetxe egizela han egiteaz, eta Glasgoko gizartea biziki queer baita, eta transidentitatea biziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, karrikan ere biziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen, orain ene aldi zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen ene lehenbiziko amodioarekin, eta... Historia hori iruditzen zaigu, bueno, fascinating. Entorri gara kotxean komentatzen lehen, eta izan da, bueno, osea. 10 urtez entzatu niz berarekin izaitea, eta memetu batez errandit, bai, ados, hola eginen dugu. Eta beraz horrek, iman dit Alimaleko kuraia olako proiektu potolo bati lotzea ere. Bekatoros kontzeptua liburu honetan haratago doala edo ez dela, bueno, kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez, beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehen biziko abia pundua, erraitan umezala ni edo erlijio horretan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz dioeten nien mezara, eta apesa diten zen eskolara, sutitu behar ginen egunan apesa, jaun apesa, eta nana. Txipidanik deia ikusi nuen Eliza etzela bat ere leku on bat emazte bat entzat. Eta onuk gutiago LGTB pertsona bat entzat. Eta beraz, enetzat bekatuan bizitzea da, pixka bat txiste bat, gehiago da erraitea askatasunean nahi dugula bizi. Ene ustez, bekatuan bizitzea da ere plazejan bizitzea adibidez, lanari buruz adibidez, petxazun girela gizarte batean zeintan lanaz sofritu behar dugun, eta hori biziki giristinua da ere erraiteara lanaz sofritzea eta dirua egitea sofritzean, eta adibidez, nik lan egiten dutalarik biziki maite duten lana eta zupat ere sofritzen, eta beraz hori ez da lana. Zeta lana egiten duzularik behar duzu sofritu, eta behar ez duzu lana egiten da plazeja. I don't see what she sees, but maybe it's 'cause I'm wearing your cologne. Gure webgunean eta podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 80. Gasteiz eta Arabako lautada, 81.5. Donostialdea, 83.8. Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2.
Legazpi 94.6. Naiz irratia. Eta hemen gu hasi gara 2025erako planak egiten konturatu gabe goizeko 11 gainean ditugula eta Naiz irratiko estudio zentraletara joan behar dugula azken ordua ezagutzera. Egunon Oñatz Aizpuru. Egunon bai, egunon, 2025 ez, gaurko egunari begira jarriko gara, hain zuzen ere, duela gutxi Palestinako aginte nazionaleko lehen ministro Mohammad Estanjenek dimisio eman duelako Gaza eta Zisjordaniako egoera jasanezina delako uko egin dio postuari, gainera Israelek Palestinako aginte nazionala eduki politikorik gabeko erakunde bilakatu nahi duelako eman duela dimisioa adierazi du. Gazan ez ezik, Zisjordanian are eta gehiago palestinarrak itotzea eta tartean aginte nazionala guztiz edukiz ustutzea leporatu dio Israeli. Esan du egoera ekonomiko, politikoa eta segurtasuna ez dagoela bermatuta eta Mahmoud Abbasi eman dio dimisioaren berri. Genozidioa, desplazamendu behartua, kolonialismoaren indartzea, Gosea eta Zisjordaniako herrietan heriotzak nagusi direla salatu du. Aginte palestinarra ezerezean utzi nahi dutela ere gehitu du eta gutxinaka Palestina osoa militarki kontrolatzeko asmoa duela Israelek. Bestalde salatu du gogor, Nazio Batuen UNRWA gobernuzkanpoko erakundea ere desagertarazi nahi duela eta horren aurrean protesta egin du entzun dugun moduan lehen bain zuzen ere, kasu honetan, lehen ministro horrek Palestinako aginte nazionaleko lehen ministroak. Bestalde une honetan, protestaldian dira, Bruselan nekazariak Europako nekazal politika bateratutik paketi datozen diru ekarpena jasotzeko baldintzak arintzeko modua dutelako izpide gaurkoan 27 estatukideetako ministroek Bruselan eta hala kanpoaldean 100 traktore elkartu dira, Grand Placen sartu dira eta anari dira protesta egiten, otsailaren batean antzeko mobilizazio egin zuten, 1000 bat traktorek hartu zuten eta orduan bezala orain zama burokratikoen merkataritza askearen eta ingurumen araudi zorrotzen kontra egiten ari dira protesta horretan. Bestalde esan, Euskal Herria Zuzenen festivalak azken urteetan aterpe izan duen Irisarri utzi eta Amikuzeko Alberatze herrian ospatuko dela 28. edizioan, ekainaren 28, 29 eta 30 izango da eta EHZ-etako Leire Fagoagarekin hitz egiteko aukera eduki dugu, iragarri moduan Irisarri atzeran utzi eta Amikuzen pausatuko du EHZ-ak bere festivala Alberatze herrian eta eutxiko dio formatuari, herri osoa hartuko dute eta bi gune izango dira, esango guneke ordaintzeko gunea, pentzea, izaten dena kontzertua, eta gero herrian, doainik urririk adin guztietarako izango dela bertan eskaintza. Betiko formatua txikitzen dugu, plaza egunean zehar ujirik izanen da, hori guretzat ziarri garrantzitsua da txikitzea eguneko programazioa ere ujirik plazan denentzat eskuragarri izan dadin. Eta ondotik, kontzertuek segituko dute atxaldeko 5 goiti eta gau guztian, eta ondotik izanen dira ere animazio ezberdinak, eztabaida gunea, antzerkia eta hainbat programazio espero dugu albetan jende onkitzeko moduan. Adin guztietarako beraz, ez da prestatzen ari zarete? Hori da, adin guztiak, belaunaldi guztiak, izan aur, heldu, gazte. Lehen baieztapenen artean daude Belako, Nakar, Benize, Lisistrata eta Vincent García eta laguntzaile izateko izen ematea epea irekita dagoela adierazi dute, dakizuenez lehenago, merkeago eta epeek aurrera egin ala, geroz eta garestiago izango da. Beraz, Goiuri, gonbidapen horrekin, norberak edo nahi badu joan, jadani pentsatu baldin badu behintzat, EHZ-etara joatea, sarrerak gaurtik behintzat merkeago dituztela. Plan gaindosia daukagu, baina ez da txarra, 2025 baina lehenago dago, Vale, perfecto, orduan bai. Eskerrik asko Oñatz, aurrera jarraitu behar dugu guk gure urrengo gonbidatuarekin, baina hitz egingo dugu aurrerago ze planetara joango garen edo zeinez. Agian elkarrekin joango daitezke. Hori ez da txarra, Ikusiko dugu zuzeneko bat agian, bigarren kafean, dik edo. Hori da. Agur.
Euskal Herrian, sukaldean, elkartu izan gara familia asko. Su artean izaten ziren hizketaldi eta babesguneak. Lagun arteak ere mailaren bueltan elkartzea da ekintza ohikoenetako bat. Otordua egin eta ondoren luze aritzeko asmotan. Urretxun ere babesgune hartu dituzte lapikoak eta zartaginak, eta zuen artean aniztasuna lantzea erabaki dute. Urretxu eta Zumarragako herritarrak diren, baina jatorri anitzetakoak diren kideak elkartu nahi izan dituzte, elkar ezagutu, kultura eta sukaldaritza ezberdinak elkar erakutsi eta batera gozatzeko asmoz. Gaur Urretxuko udaleko aniztasun eta bizikidetza saieko teknikaria dugu gurekin, Oiana Merino Cabrera, eta honen inguruan hitz egitera etorri da. Egunon, Oiana. Kaixo, egunon. Zer modu zaude? Oso ondo. Kafea eskaini nahi genizun, baina kaferi gabe geratu gara. Ez da zer gertatzen, Vale. eskerrik asko. Vale, barkatuta gaude? Bai, Vale. noski baiet. Bueno, Oiana, aipatut Urretxuko herritarrei zuzendutako proiektua dela. Bueno, Urretxuko elkarte batean elkartzen zeate, ezta? Bai, Goierri Kirol Elkarteako soziedadean, hor elkartzen gera. Eta, bueno, egitasmo hau, aniztasun eta bizikidetza saietik martxan dago orain dela 5-6 urte. Eta, bueno, oinarrizko helburua da jatorri ezberdinetako herritarrak ezagutzea, bai, lurraldekoak. Bakizue Urretxu eta inguruan beste herri batzuk ditugula, eta bueno, azkenean helburua da beraien artean harremanak sustatzea, eta bueno, azkenean zurrumurruak, aurreiritziak eta horiek gainditu, eta herritar bezala partekatzea. Eta noski, esan duzun bezala, lapiko artean, hor kultura ezberdinekin harremanetan jartzen geha, eta aldi berean gure artean ere goxotasun hori edo alaitasunari ere sortzen da. Duela 4-5 urte sortu zela aipatu duzu, nola sortzen da horrelako proiektu bat? Aniztasun eta bizikidetza maila dugu, 2011-12 urtetik onainoko garapen prozesu bat egon da, hasieran anistasun kulturala bakarrik lantzen zen, gero 2017-18tik aurrera anistasun osoak kontzeptu pixkat irekiagoa lantzen aritu gara. Ni konkretuki orain dela urte eta erdi, gutxi gora bera nago anistasun eta bizikidetza arloan, eta anistasun maitik sortzen dira egitasmo guzti hauek. Anistasun maila herriko edozeinek parte hartu dezake, bai erakunde publikoek, bai elkarteek eta bai edozein herritarrek, eta hilero elkartzen gara. Eta prozesu horretan antolatzen ditugu ekintza ezberdinak. Egia da, azkeneko, hasieratik ere plan bat dagoela, ekintza plan bat, norabide bezala, baina hori aniztasun eta bizikidetza maitik antolatzen dira. Eta lehenengo aldiz sortu zen horretan, hasieratik izan zuen erantzun ona, edo kosta zen lanketa hori egitea? Nik ez nuen zuzenean bizi izan, gaineraz nahizu Urretxuarra, beraz ere ez negoen gertu, baina badakit prozesu bat ere jarraitu duela, gero badakizue pandemiaren asuntuak ere gauzak geldiarazi zituen. 2021-22 bitartean ere liburu bat sortu zen, errezeta liburu bat, non herriko pertsona ezberdinek errezetak sartu zituzten, eta hori ere QR batekin ere daukagu banatzen dugu gure ekintza ezberdinetan, eta hori lan polita izan zen, azkenean kuaderno batean batu zelako prozesu luze baten emaitza, ez? Eta bai, lehen urtean izan zen nire lehenengo aldia, parte hartzea nahiko altua izan zen, egia esan, eta aurten izan da asko, jende asko apuntatu, jende asko kemandu izena, izan ere muga bat jarri behar izan dugu, ia 40 pertsonak eman dute izena, eta ez dira danak sartzen. Orduan, leheno dozeinek hartzezaken parte saio guztietan, orain bi saioetara mugatu behar izan dugu, ez gara sartzen sukaldean, lehen urtean ere egontzen egun bat, jende asko zegoela, eta azkenean labanakin,
azkenean pixka eta arriskutsua da, ez? Haze sentsazio gazi-gozoa izaten den mugak jartzearen Bai. hori, ez? Batetik posten zara, partaidetza altua delako, eta bestetik, tristetu ezin dezulako, denari ezin zaielako erantzun, baino badu alde hona eta badu alde txarra. Bai, asko kostatzen zain niri, baina hori ez, ezin geha sartu batzuk eta besteak, baina egia da 40 pertsona jasukaldean, 25 larun batean, ia 27-28 pertsona on ginen, sukaldea ez da berez oso handia, eta bai batzuetan txandaka sartzen ginen sukaldera parte hartzera, orduan bai 40 pertsona gehiagizkoa izango litzateke, baina bai kostatu zait muga jartzea. Eta, bueno, nolakoa da horrelako egun bat? Konta iguzu, nola hasten da eguna? Vale. 10 aldera, elkartzen gera, parte hartuko duten pertsona guztiak, aurretik sukaldari edo sukaldaritzat platera gidatuko duen pertsonekin eskatu ditugu osagaiak, osagai kantitate handia da, beraz badazpadare eskatu ditugu komertzio ezberdinetan, eta herriko komertzio txikietan eskatzen ditugu. Orduan, 10 elkartzen garenean, ruta txiki bat egiten dugu komertzio txiki ezberdinetan osagaiak jasotzeko. Saiatzen gera ahalik eta gehien herriko dendek ere jasotzea erosketa hori. Eta gaur ere, partekatzen ditugu, herrialde ezberdinetako produktuak, jakin dezakegu non erosi, eta horrela ere harremana egiten dugu herriko merkataritzarekin. Osagaia guztiak erosi ondoren, Goierrira goaz, eta bertan, lehenengo saioan normalean papertxo batzuk bete behar ditugu, horrela ibiltzen gera, eta hortik aurrera, sukaldean sartzen gera, errezetak egin behar gidatzen dituztenek, esaten dute, begira osagai hauek daude, mesedez tipula zatitu zazu, zuk egin zazu hau, eta hor da, danon artean, ekipo txikietan banatzen gera, eta janaria prestatzen. Eta gero ja espontaneoa da. Eskenean ere jende asko gaudenean, naiz eta pixkat kaotikoa izan, hori da bere xarma, gauzak gertatzen dira, eta ja zinduzu kontrolatu gertatzen dira. Eta magia asko gertatzen da, sinergia pilo bat, eta, eta gero ja ordu bat aterdik, ordu bikaldera, platerak ja prest daudenean, danak eseritzen gea hor sozietaten, eta jan da hitz egin, eta batzutan dantza, eta denetatik. Pasaden otsailaren 24ean izan zenuten, pasaden larunbatean, aurtengo lehen saioa, ze sukaldaritza mota izan zenuten? Lehenengo platera, plater bat izan zen oso astuna delako, Kolombiako bandeja paisa. Nik esango nuke babarrunak bere sakramentuekin karibetar estilora, ematen du, pixkatar babarrunak, platanoa, guakatea, rautza, aragia, eta, denetatik. Ze gozea. Sartu zait kriston gozea. Hori pentsatzen ari zinen, ez da ikusi dut zure aurpegian. Oso goxua zegoen. Eta gero postren Peruko kide batzuek prestatu zuten lemon pie edo limoizko pastela limarekin. Eta ere zoragarria zegoen. Eta bertan, sukaldatzen dezuten momentuan, suposatzen dut, izugarrizko elkarrizketa politak sortuko direla, ez? Bai. Ze tokietako jendea elkartzen zerazte? Larun bat honetan elkartu gara Peru, Kolombia, Senegal, Maroko, Costa Rica, uste dut, oiek. Bai, Senegal, Maroko, bai. Eta gero, herritarrak. Danak gara herritarrak, ez? Berez, batzutan gustatzen zait nola azaldu, herritarrak danak gara, batzuk hemen bertan jaioak, beste batzuk beste lekuetan jaioak. Eta suposatzen dut, Bazkal orduan, Bazkal ondoren, sukaldean, elkarrezketa horiek nolakoak izaten dira? Denetatik, ni ez naiz guztietan sartzen, kudeaketan ibiltzen naizelako, baina azkenean badirudi eguneroko bizitza horretan badaude oztopo edo barrera ikustezin horiek, eta badirudi espazio txiki, gaina herri txikia izan da, espazio erean danok egiten dugu bizitza, baina oso bananduta. Ez gera ukitzen, eta momentu hauetan hori desegiten da. Eta, zu juten zera ez dakit, ni ebe, eta,
hola, ez? Eta ikusten dugu nola zein gertu gauden eta zein urruti aldi berean. Eta, bueno, baso gauza politak gertatzen dira, ez? Edo, bueno, lehengurten ere bagontzan egun bat, malkoak, eta, bueno, badakitzer azkenean emozioak ateratzen direla. Eta gero, hori, eguneroko bizitza partekatu, batzuk galderak egiten dituzte ere, eta zure herrialdean, eta hau nolakoa da, eta zenbat denbora daramazu, eta, bueno, nolakoa izaten nahi da esperientzia. Eta, bueno, kuriosia ez, badago adintarte mugarik, badago horrelako mugarik? Ez, berez, umeak ere etorri daitezke, berez, larun batean ere etorri ziren umetxo batzuk, eta guk normalean gomendatzen dugu sukaldatzeko, kozinatzeko orduan, agian kanpoan egotea, edo ez etortzea, ze azkenean sua eta labanak eta hori, baina bazkaltzeko etorri daiteke, edo askotan ere esaten dugu, ez? Konziliatzeko arazoak balin bat atzuk semea labak eta horrela. Eta, bueno, datorren martxoan zehar, beste pare bat saio ere egingo dituzue, martxoaren 2an lehenengoa eta 23an bigarrena, ze plater izango diren badakizu daia? Bai, larun bat honetan, prestatuko dugu Senegaleko oiasa ginar edo oiaskoa arroza eta tipula saltxa batekin, oso goxua. Eta postrean Marokoko kide batzuek ere egingo dute postre marokoarra. Eta, bueno, suposatzen dut izen ematea, hain handia baldin bada, urtetik urtera jendeak errepikatuko duela, ez? Bai. Ze jasotzen duzu jendearen gandik, ze esaten dizuete? Bertako pertsona batzuek lehengurten parte hartu zutenak eta gaurten ere parte hartu dutenak esaten diate, beraientzat aukera oso paregabea dela, azkenean hori da, beraien eguneroko bizitzan badirudi paraleloki mugitzen garela eta ez garela elkartzen edo gurutzatzen, ez? Eta saio hauetan, muga horiek gainditzen dituzte eta gero beraien eguneroko bizitzan herria hunditu egiten, ez? Edo aberastu egiten da. Eta atzerritik bereziki hilabete batzuk daramazkitenak edo oraindik kokatzeko prozesu horretan daudenak, azkenean ere izugarrizko aukera, herritarrak ezagutzeko, 23an ere euskal sukaldaritza egingo dugu. Pasaden urtean Goierriko kide, azkeneko urteetan kide batek oso aktiboki parte hartu du eta abenduan hil egin zen, eta bere omenez egingo dugu, omenaldi txikitxo bat egingo diogu, eta porru salda, almondigak eta txokolate muse prestatuko dugu, eta pixkate hori omenaldi txikitxo bat egingo diogu, bideo bat prestatuko dugu, eta gozearen kontuanekin gaizki pasatzen ari naiz. Pentsatzen ari nintzen, ze ekimen politia eta askotan pentsatzen dugula, ez? Lehenengo reakzio izan daitekela, ezakitez, herrian bizi den senegaldar batek jende gehiago ezagutu dezan, eta baina ze politia baita ere, agian, pentsaz, nik Tolosarra naiz, baina joaten naiz Urretxura bizitzera, jendea ezagutzeko modua, ez? Ez soilik esaten zen bezala, ez ala soilik bakarrik kanpotarrek gu ezagutu gaitzaten, naizik eta guk ezagutu ditzagun beraiek eta edo gure artean ere ezagutu gaitzen. Bai, hori da nire kasuan ni Donostiarra naiz, baina kanpoan bizi izan naiz urte askotan. Lana topatu nuen, lanean hasi nintzen, eta ja gauza ondo zijoala, bertara joan naiz, nire semearekin. Eta, hasiera, bakarrik ezagutzen ditute atzerritarra gehienak, bazkenean lanagatik, ez? Eta, niretzako aukera da ere herriko jendea ezagutzeko, eta orain pixkanaka denbora aurrera joan ala, hobeto, ez? Baina, da aukera hori. Osa, edozein entzat aberatsa da, ez? Eta etorri berrientzat ere, hori, azkenean prozesu hori ere egunerokotasunean zaila egiten da, larun batetan egiten dugu ere ordutegiagatik, eta gainera bertako ohitura hori, ez? Sukalde kozinatu, bazkaldu, eta hor sortzen diren magia guzti horiek. Eta, ez dakit, oraingoz tokirik dagon izen emateko, inguruko norbaitek entzuten bagaitu. Norbaitek ematen badu izena bilatuko dut. Bidea gutxienez, batean parte hartzeko bidea saiatuko naiz beti. Eta, pixkat bukatze aldera, ni galdetu nahi nizun, izugarria aberasgarria izan daitekela horrelako zerbait, gero plateroiek etxean sukaldatzea ausartzen zeate?
Bai, berez errezetak partekatzen ditugu, eta nik berez etxean herrialde askotako janaria prestatzen dut, baina bai, azkenean ez dira errezeta zaiak. Eta ere daukagu azkenean aurreritzi hori, eske espezia asko, pikante asko ezin izango dut jan, baina azkenean dena oso bai. Nik faltan botatzen dut, esan pasa nuen denboraldi bat Bruselan bizitzen, eta han jatetxe senegaldar bat nuen auzoan, eta jasa, eta oiaskoa askotan joaten ginen ara, eta horren falta somatzen dut, beraz, ikasi egin beharko nuken, nola sukaldetu, nola kozinatu etxean egiteko, eta lagunak liluratzeko. Ze gero hori aitzeki politia da, gero kuadriako gomidatzen dituzu, eta bidaz prestatu dudan. Jasa berez ez da oso plater zaila, Ez, ja. Ni Senegalen bizi izan nintzen ere espaldi, eta ere usai hoiek eta faltan botatzen ditut, eta larun batean goxatuko dut. Eta aipatutako errezeta liburu hori, nonbait topatu daiteke, edo... Fisikoki gutxi batzuk gelitzen zaizkigu, baina dauzkagu txartel batzuk QR-arekin. Herriko norbaitek nahi baditu etorri da udaletxea, eta ni gizarte zerbitzuko saiaren barnenago, eta gure ekintza ezberdinetan banatzen ditugu. Bihurtu zen honezkero ezartutako erabaki gabeko Jo, Jana, nik uste argi geratu zaigula, Iroi izugarrizko gozea sartu diguzula, hori benetan. Eta eskerrik asko abona ekartzeagatik, eta askotan bueltak ematen dizkigula, ez, nola landu aniztasuna, eta zein modu sinplean egin daitezken gauzak, eta ze errexea izan daitenkeen, zure ondoko bizilaguna ezagutzea. Beraz, eskerrik asko abona ekartzeagatik. Eskerrik asko zuei. Artean bizi zera pasar bat zera, eta zure basotan barna oreinek, ies batetik bestera kotxeko argien artean, eta zuk zeure burua behin nola rapatu zenuen oina zeura ospatzen, orgasmoek darraiken tristura. Don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa. Estitzu Pinatxorekin. But there it is. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan, eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin, eta 70an Emerson Lake and Palmer supertaldea sortuzun. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzizun. Tragikoki, bere eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bibeatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning, Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Noiz ezingo zara arruta izan,
Aritz, beste galdera garrantzitsu bat dauka zutako. A ber, bota. Garagardoa gustuko duzu? Bai, gero eta gehiago. Vale, oso ondo. June, garagardoa gustuko duzu? Bueno, tira, ez? Gehiegi? Unean arabera, segun. Vale, bueno, ondo dago. Adin kontuana, nik uste, no? Garagardoarena bai da. Bai, nik ere ikasi nuen, 24 urteren bueltan, esango nuke horrelako zerbait. Baina garagardoa edaten duzuen entzat, agian, noiz behinka edaten balin baduze, agian interesgarri irudituko zaizue. Pasaden astean hitz egin genuen, Nafarroako enpresa batek 3D bitartez aragia imprimetzen hasi dela, 3D impresoraetan, laserrarekin eta aragia imprimitzen dutela. Orain beste enpresa batek garagardoa saltzen du, baina hauts modura. Garagardo hautsa saltzen dute. Hori da, esnea bezala. Kontatuko dizuet zergatik. Antza denez, garagardo industriak ingurumen aztarna handia sortzen du, ze noski garagardoa egiteko ura behar duzu, eguneko handi batean garagardoa ura da, eta orduan, urarekin badakizu ze arazo ditugun hainbat txokotan, horri konponbidea eman nahian edo, enpresa batek, hau txitsurako munduko lehen garagardoa garatu du. Ari dira lanean, eta ikusi dute, horrekin bidalketen pixua, ze horrek garagardoak ere, hor sortzen duen aztarnaren zati handi bat hor dago garraioan, ez? Alemanian egiten duzu garagardoa, eta Euskal Herrira ekarri behar duzu. Hor garraioan gastatzen dena, asko da, ze nola milaka litro eta litro diren. Enpresa honek dio, beraien formula honekin, 80%an murrizten dela pixua, hau da garraio bakoitzaren pixua, eta horrek eragina duela, eta ingurumenarentzako askoz hobea dela. Ze iruditzen zaiz, pentsatzen duzunean hola, garagardoa hautsa bezala irudikatuta? Neri ez dakit zaizaiten, ez dakit. Da sentsazio oso arraro, iruditzen zait idea bezala, edo, zergatia ulertuta, badaukala zentzu bat, baina benetan horrek zapore ona izango du. Neri, kosta egite zaila dela batzutan, garagardan zaporea gustatzea, horrek oraindik, iruditzen zait oraindik eta zapore artifizialagoa izango duela. Neri ere esnea hauts moduan ikusteak nahiko atzera botatzen didan moduan, ezakit, garagardoa hauts moduan. Jakin dezazuen, hau Alemaniako Ekonomia Ministerioak finantzatu duela eta diru asko jarri duela BMW-ek. Ez dakit zergatik, ez dakit BMW-ek garagardoan, BMW azkenean pentsatzen dut oso enpresa handia izango dela eta edukiko dituela enpresa txiki gehiago eta horien artean ziur garagardoa egiten dutela. BMW-ek dirutza jarri omen du garagardoa hau sortzeko eta merkatuan dago eta antza denez saltzen dizute kolakau sobreetan bezala. Interesante. Interesante, ez? Kolakau gustatzen zaizula esan duzule, no? Bintzat neurria badaukazulako, ez? Komerzializateko eta asko zerrazagoa, da tipo sobre bat. Hori da, gutuna sal moduko, kolakau saltzen duten bezala. Bai. Eta kontrolatzen duzu zenbat. Neurria eta, ezakit. Baina neurria... Probatin beharko litzateke, ez? Gero zuk egin behar duzu, no? Homemade. Zuk egin behar duzu, homemade. Ura hartu eta... Bai. Zuk erosten duzuna da, hori kolako erosten duzun bezala. Gutuna sal modukora, eta hor txaukazu hautsa, eta gero zuk egin behar duzu. Eta egite. Dio, Stefan Fritxe, dala garagardotegi honen zuzendariak esan du, mundu aldatuko duela honek. Bai. Ez dakit, mundu aldatzea pixkat asmoa handiei eruditzen zait. Bai, niri ere. Esnea hautsan mitiko deitzen zana letzen polbok, nire eskaut garaietan, ni eskautan nintzala eta volanteak egiten genituen, eta, ezin genituen eraman esneko kutsako, esneko kartoiak, eta eramaten genuen esnea hautsan, eta gero nazten genuen, goizetan beti ura borborrean jarri eta esnearekin sartu. Eta zaporez? Zaporea etan bate berdina, asko nabaritzen da eta niri ez zitzaidan asko gustatzen. Suposatzen dut garagardoarekin berdina gertatuko dela, gero zaporea ezberdina izango dela. Pentsatzen dut, ez dakigu. Baina, probatu beharko dugu, no? Bai, probatu beharko dugu. Sistema oso erresa da. Hautsa bota, ura gehitu, bi buelta eman, klik, eta ja garagardoa egin da daukazu. A ber, ez dakit.
Niri iruditzen zait, niri beldurra ematen dit, ze garagardoak gainera, garagardoren zaporea inbeste aldatzen da, nola zerbitzatzen duzunaren arabera, ez? Edalontzia tente jarri edo, edalontzia pixka bat makurtuta edo, horrek zaporea inbeste aldatzen dio garagardo hori, pentsa, hautsa gehiura, gero, zagit, osondo kalkulatu beharko zenuke, zenbat buelta eman, zaila, buelta gehiagi eman da, ja, aldatu egiten zaio zaporea. Ez dakit, baina, bilatuko, erosiko dugu eta probatuko dugu matea? Venga, probatu daiteke, Venga, perfecto, jazta, dauzkago etxeko lanak. Laino ilunak ikuste, laino ilunak, laino ilunak ikuste. Ari naiz pentsatzen, bigarren kafea gastronomi egin beharko dugula egun batean, irratsaio bat, ze ja, dastatzeko daukagu garagardo hautsa, eta dastatzeko, esan genuen erosiko genituela baita, hau da, 3D impresorarekin egindako irugiar xerrak erosiko genituela. Beraz, egun hauetako batean, haien entzuleren batek etorri nahi du, gonbidatuko dugu, entzuleren bat gurekin hona etortzera, eta dastaketa egingo dugu. June ez jarri horpi hori? Ez nik benetako janaria ere ekarriko du ezpada. Vale, perfecto, ezpada. Oso ondo. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta orain gure dastaketa prozesuak alde batera utzi eta horrengo gonbidatua aurkeztu berdizuegu, ze Aralar elkartea ezagutuko dugu. Kaixo hemen lakun, zelan zaude, nere azken. Bai, eskoletako jolastokietan apostuak egiten hasten ginenean, agian 11etakoak jartzen genituen ordaintze modura, agian nota honena nork atera, edo txarrena nork jokatzen genuen. Pixkanaka nira bezaroan ordea beste jokatzeko bide batzuk agertzen joan ziren. Taberna zein establezimenduetan, era errazean jokatu zitekeen edozein kirolen inguruan. Eta pixkanaka, astebururo jokatzen hasten zen jendea. Behin apostu bat egiteak ezer txarra ekarriko ez zuenaren ustetan, jokatu gabe aspertzera igarotzen zen pertsona horiek. Geroz eta helduago eta batzuen adikzioa garatzen joaten zen. Geroz eta arazo handiagoak eta ingurukoak urduri. Baina nola garatzen dira adikzio hauek? Zer ekarri dezake ludopatia gazte batengan eta bere inguruan? Honen guztiaren inguruan hitz egitera eta hau guztia gazteengan nola ematen den kontatzera etorri da gaur gurera Saioa Jeregi, Aralar elkarteko psikologoa. Ongi etorri eta egunon, Saioa. Kaixo, egunon. Gaia bada nahiko mamitsua eta potoloa, beraz pixkanaka hasiko gara, lehenik eta behin ezagutu dezagun Aralar elkartea eta nola sortzen da elkartea, nola hasten da honen inguruan lanean? Aralar elkarteak 28 urte ditu. Egia esan, gehiengoi ez zaie izen hau ezaguna egiten, baina urte asko daramazke goia honetan. Aralar sortu zen arazoa zuten eta beraien familien artean. Ikusten zutelako ez dagoela gaitza hau hartatzeko modurik. Eta gutxinaka profesionalizatzen joan da, eta orain bagaude 2 psikologa eta koordinatzaile bat. Honez gain badaukagu Bolondres lantalde politu bat, eta hola egoten gara. Orain gaude Rotxapean, Iruñan. Eta, gaia oso mamitsua da esan bezala, nola, familiekin hasitako elkarte bat, nola bihurtzen da profesional, nola hasten da jendearen gana geroz eta gehiago iristen, eta jendea zuen gana iristen?
Zoritxarrez kriston lan maila daukagulako. Gero eta jende gehiago joan da etortzen, eta azkenean ikusi da behar bat zegoela, eta herritarrak izan dira pixkat honen kargu egin direnak, eta ikusi da behar hori zegoenez, irtenbide bat bilatzeko gutxinaka proiektua onditzen joan da. Dituzue hainbat arlo edo puntu ezberdinetan lantzen dezue, bai laguntza, baina baita lehenagotik ere prebentzioa eta hainbat hildo. Nondik hasten da jokoaren inguruko lanketa, apostuen inguruko lanketa? Alor ezberdinetatik jokatu daiteke. Alde batetik badaukagulako gizarte bat, eta horrek ere asko mugatzen du, eta baita eskolatik, familiatik, norbere erabakietatik. Nolabait hastearren, gaur egun bizigaren soziedade hau dago, honetan dago jokoa oso normalizatua. Orduan, ez diogu jokoari beldurrez ikusten. Adibidez, kokaina hitz egiten badizuet, bai daukagu, kokaina, jokoaren inguruan ez. Edozein momentutan irratitan entzuten dugu. Egun herri esaten dugu. Y si juegas a la 11, bien jugado. Hor ja mezu horiek txikiak dirudite, baina ja kalatzen hasten dira. Etxean beti entzuten dugu. Como me toque la lotería estas navidades, me voy a comprar, hori beti daukagu. Horrek ere badauka bere eragin txikia. Lan arloan ere, berdinkideen hortan, asko futbol partido bat eta gero, oatzen aposto egitera, edo aurretik, edo entrenamendu bitarte ere asko ematen den zer da. Orduan badira faktore anitzeko fenomeno bat. Bai, ez baina, aipatzen zenuen bezala, arrisku sentsazio eza, hori oso garrantzitsua da, ze askotan oso sanoki ikusten dugu gainera, ez? Lagunen artean, 5 euro emango dizkizut, 100 flexio egiten balin badituzu. Eta horrazten zara eta diruarekin, eta ez, nik diot ez dituela egiten. Eta jajaja, eta pentsatzen duzu, hori, ze arratsalde polita pasatzen ari garen, ez? Kuadriako batek 100 flexio egingo ditula, eta batek diola baietz, besteak diola ezetz, eta postuan 10 euro gora, 10 euro bere, eta gero gainera 10 euroekin garagardo hartuko dugula. Eta konturatu gabe, ari garela, ez? Errepikatzen eta ezagit bidea ematen, agian beste maila batean arriskutsuak izan daitezken joerei. Bai, ikaskotan esaten dut, jokoa dela oso antzekoa alkola bezala. Azkenean biak daude oso onartuak eta asko erabiltzen dira sozializatzeko. Baina hori, ezin dugu ahaztu jokabide adiktibo batzuk direla eta arazok ekar ditzaketela. Joa, zuek adinez bereinetako jendea hartatzen dezue, ezta? Bai, beti adin txikikoak ez ditugu hartzen, baina bestelakoak bai. Eta, nik gaur bai gazteengan nola eragiten duen lantzeko ideiarekin dentorren, iruditzen zaidalako agian, badela, helduengan gehiago ikusi daiteken edo ikusi nahi den ez dakit, arazo bat edo, baina gazte bat makina baten aurrean ikusteak agian nahiko normaltzat ikusten duelako jendeak edo hori, lagun artean egindako apostuak nahiko normaltzat hartzen direlako, ze adinetatik aurrera hasten da jendea apostuetan eta jokuetan adikzioak sortzen? Kontuan hartu, jokoa berez adikin txikikoentzat debekatua dagoela. Orduan, honek eraman beharko luke, printzipioz, jokatzeko adin hasiera izatea 17 bat urtetara, 15ean dago, media. Media 15ean dago. Asko esaten digu, bai. Eta, adibidez, oso famatuak dira, bai, Rekta eta beste horrelako hainbat establezimendu, hauetan berez mugatuta daukate sarrera, adin txikikoek. Beharko luke. Karo, hau asko aldatzen da komunitatearen arabera. Azkenean jokoaren legislazioa dago bi aldetatik. Alde batetik onlinea dela estatala eta beste alde batetik presentziala. Orduan presentzialak komunitate bakoitzak ezberdina dauka.
Adibidez Nafarroan, orain lege berria sartu da, eta orain 9 hilabeteko tartea dauka, erreta, kirolbet, olako guztitan jartzeko identifikazio moduren bat. Hala, adin txikikoak sartzeko. Eta, bueno, beste moduak ere suposatzen dut topatuko direla jokoetan hasteko. Nola sortzen da ludopatia bat edo nola hasten da, noiz dakigu den jokatzen dut behin edo ludopatia garatu dut. Hori garrantzitsua da. Azkenean, adikzio guztiak garapen bat dira. Inorez da esnatzen bat batean, eta esan nahi, ludopatiako arazo bat daukat. Baizik eta zer gutxinaka garatzen dena, lanek ere egiten du oraindik zailtzea ez dakizulako oso ondo non dagoen muga hori. Dena bezala, adikzioa eman daiteke edo ez. Osea, jokoa berez ez da txarra. Euskarazko jolasak ez dira txarra, baina arazoak eman ditzake. Badaude, azkenean hori prozesu bat denez, gu beti irudikatzen dugu eskailera bat izango balitz bezala. Lehenengo estazioa izango litzateke ez jokatzea. Nik ez baduz jokatzen, fijo ez dudala arazorik garatuko. Modu bakarra da. Erabakitzen badugu jokatzea, lehenengo pausu hori izango litzateke joko soziala. Nik jokatzen dudan momentuan, ondo pasatzen dut, entretenitzeko da, eta honek ez dit kalterik eragiten. Nik erabakitzen dut noiz etetea, eta ez dago arazorik. Neguko loterian 20 euro erosi ditudan boletoa, edo herritako bingon jolastea, edo joan naiz behin ruletara jokatzea, eta bueltatu naiz etxera eta da. Ze pasatzen da, dela pertsonak hortik hasten direla beste salto bat ematera, eta bilakatzen dute hori rutinako parte. Ez dit ezer txarrik eragiten, baina egunero egiten dudan zer da. Eta hori bilakatu daiteke arazo txikiak edukitzera. Gero eta diru falta gehiago daukat, behar ditudan gauzak alde batera uzten ditut, eta isolatzen joaten naiz gutxinaka. Zurretan aztena. Jokoa eta gezurrak eskutik dago. Eta gutxinaka adikzio batean bilaka daiteke. Eta denaren gainetik jokoa daukat. Eta horri, pixkat, buelta emate aldera edo nola landu daiteke hori, edo adikzioa garatuta dagonean, nola eman diezaiokezu buelta? Adikzio bat garatzen duzunean baditu bere pro eta kontrak. Garatzen duzun momentuan, ezingo duzu sekula gehiago jokoarekiko kontrol bat eduki. Jugar de manera segura o kontrolada hori ez da existitzen. Bueltatu beharko naiz, hasierako 0 kasilla hortara, esan duguna. Baina alde ona da, bat, nire esku dagoela, lor dezaket kasilla horretan beti egotea, eta hor mantentzen naiz, nire bizitzak ez dite zertan eragingo. Edozein gauza lortu dezaket, ez daukat inolako mugarik. Hori bai, superargi eduki beharko dut, zerk eramaten nauen jokora hori mozteko, zeintzuk diren nire arrisku faktoreak, nola aurre egin hoiei, lanketa hori oso beharrezkoa da. Saioa, mila eskerra guztia ona ekartzeagatik benetan lantzeko gaia baita, ea beste behin bigarren kafe bat hartzeko aukera daukagun eta hemen gure laborategi txontan izaten zaitugun, luze eta sakonago aritzeko gaiaz. Eskerrik asko. Zulo hutsean, amildegi ertzean, jausteko aukera. Hankapuntetan, gorputzen txinaian, bilatzen oreka. Bilintz, zineaz jakin nahi ez duzun guzia. Bota ezaket ezin eta aguantatu. Bota ezaket kakadatu bat emela bat zerikusi daukana. Itxin, Itxin, Hau zaztutzen una ere. Bazpa ere, venga, esan. Angela Basatek momentu batean
esaten du right here, right now. Oh. Eta bere hautsortatik sample hori erabiltzen Fatboy Slimek abesti hori sortzeko. Baia. Data, kakadato combinado, Domini de Coco, vida artísimo. Bai. Gustatu zait? Telepatia. Kooperazioa. Eta prestatu gabe, gainera, Bai. Ni gauza batzuk esan ditute personaje honen inguruan. Bota. Bat. Zenbat kotxe ditu? Ja, Dauka limusina bat, gero erretzen zaio bat, botatzen du itsasora, gero beste bat dauka. Nik bat daukat eta nahiko lan. Non dago Andrea honen semea? De farra, usten du. Eta gero beste gauza bat, urte zarretan Los Angelesen kristonotza egiten du. Orduan, ez jarri protagonista hau, tirantetan, kalean, mundua lertzea ardoan, momentuan, tirantetan, guapísima, minifalda batekin. Gero gainera, totola ba honek esateko, ze komentario mierda egiten du. Nera, zuri hobeto gelditzen zaizu, ez? Bai, ez. Oso guapa zaudet, nik erran ditut erran behar guztia. Entzun Naiz Irratiko webgunean edo podcast plataformetan. It's you. And I'm not getting over it. Darling, is it cool? Astelenero, puri-purian izeneko tartetxo bat eskaintzen dizuegu Harry Stylesen zinemaren soinu bandarekin, eta bertan, telesail eta pelikulak gomendatzen ditugu. Hasiera batean helburua zen, aste honetan estreinatu diren telesailetaz hitz egitea, edo hurrengo egunetan estreinatuko direnetaz hitz egitea, baina Junek erabaki zuen, hitz egin behartzela, iraungitze data guztiz gaindituta daukaten telesail edo pelikuletaz. Beraz, gaurkoan June, zenbat urte dauzka gomendatu nahi duzen pelikulak edo telesaiak? Neria ez da iraungitze datan arabera, nik ekarri nuna izan zen, spoiler arriskurik ez duten pelikulak. Aitzakiona. Ez? Aitzaki polita da. Ez dago aizki. Aurrekoan, 1995 film bat ekarri nuen, deguniz, urte berdinan gelditu naiz. Urte horretan erritaratu zen The Breakfast Club izenekoa, euskaraz itzulpena ondo dago, gosariaren elkartea, gazteleraz El Club de los 5 izena du pelikulak. Baina, pelikula hau niri asko gustatzen zait, toki batean, goiz batean gertatzen den pelikula bada, eta zu horrexerita 83 minutuz engantxatuta geratzen zean pelikula da. Kontua da, hau kokatzen da instituto batean, bertan 5 pertsona zigortuta daude, larun bat goiz batean ikastetxean egon behar dute zuzendariarekin, liburutegia den sala haundi horretan entzerratuta, angeldi, eta badira betiko rol edo, rol horietan kokatutako pertsonaiak, badago malotearen papera duen mutila, kuarterbaka edo, ezakit, oaintxe bertan ezakit zekiroletakoa den, baina, mutil popularra. Estatu batu barra da pelikula, beraz, ziurrenik, futbol amerikano, hori izango da. Ez bada, saskibaloia, hori izango da. Gero, neska nahiko pija edo popularra dena ere bertan dago, mutil friki edo, nahiko bakartia den mutila ere badago, eta neska arrarotzat duten neska bat daude bertan. Eta pelikula guztian zehar da, nola hasten diren zigortuta egoten, eta pixkanaka haien artean ezagutzen. Hori ikuste aktoreak eta pentsatzen institutuko benetako pertsona direla nahiko... Esain zu adinarengatik ez, zarra bat diraloko aktoreak. Oiek minimo unibertsitatea maitute. Bai. Batez ere, gaiztoaren edo mutil malotearen papera duena ikusteak harritzen zaitu. Entzun dezagun. Being bad feels pretty good, huh? And touch each other in a way they never dreamed possible. Why'd you do that? The Breakfast Club. They only met once. Bueno.
Osea, gero egiten dira bizitza osorako lagunak, ez da? Noski, haien artean bapatean goiz batean izugarrizko harremana sortzen zaie, elkar gorrotatzetik, elkarrekin, hori, dantzatu, erre eta denetik egitera pasatzen dira goiz batean. Eta hoxe, nire gomendioa, pixka bat iraganera buelta egiteko berriro ere. Beti bezala. Because you're letting me. The Breakfast Club. Hori Iluneren gomendioa, eta aritzen lehenengo aldiz, lehenengo gomendioa entzun behar dugu, zer ari zara ikusten, zer gomendatu nahi diguzu? Bueno, nien naiz oso serie zalea eta oso peli zalea, ez normalen ez ditut asko ikusten, baina oin hasi naiz berriz ikusten, rekuperatu dut El Ministerio del Tiempo, Televisión Españolak emititutako serie maravilloso hori, eta hain naiz berriz ikusten, da ja, ez dakit igual, ja 3. temporadatik ari naiz ja ikusten. Eta, batzutan ikusten, pentsatzen, pizka kutre da, porque gauza batzuk pasatzen dira eta pizka kutre, baina ze interesantea den, eta ni oso pizka frik naizela, eta hor ikuste seria Wikipedia irekita, eta hor ikusten dana datu guztiak, eta nahiko oso reala da, eta gauza asko hitz egiten dute, oso interesanteak direnak, eta oso historikoak azkenen, eta oso serie hona da, niri oso serie hona iruditzen zait, eta beti engantzatzen nau. Entzulari kontatuko diogu pixka bat ezagutzen ez zuenarentzat, kontzeptua dela, badagoela ministeritza bat, dela denboraren ministerioa, eta bertako langileen helburua dela, historia gertatu dadin, orain arte gertatu den bezala, ez? Hori da, historia saldatzea, no? Hori da, historia saldatzea, badaude ate batzuk, eta ate horien bitartez joan zaitezke 1700 eta 62. urtera, eta batzuetan gaizkileak edo joaten dira, eta orduan beraiek ekidin behar dute hori aldatzea, naiz eta hemen, eztabaida etiko asko sortzen dira, naiz eta historia horrek esan, agian pertsona batzuk hil egingo direla, edo horrelakoak, ez? Zuk badakizu Titanica ondoratu egingo dela, baino ministerioko langilek ezin dute bidaiatu 1910ko hamarkadara esateko jendeari ez bidaiatzeko. Agian Titanicaren ondoratzeak gerora eragindako gauza batzuk moldatuko lituzke, eta aldaketa batek suposatuko luke beste aldaketa bat, eta eurek esate dute tximeleta baten hegaldia, horren aldaketa batek alduela gerora beste aldaketa bat sortu. Eta, hori da beren helburua, historia mantentzen saiatu, eta horretan ari dira gure patrulla hori, eta familiakoak izango balia bezala. Eta bidaiatzen dute, atal bakoitzean, batzuetan Napoleon agertzen da, besteetan Picasso, besteetan Lorca, esango zenuke atal bakoitza ikusi daitekela solte? Bai, nik uste baietz, azkenen gauza batzuk gertatzen dira, eta pertsonaek ondo esagutzeko, eta euren dinamika ondo esagutzeko, hobeto da dana ikustea, ez? Baina, daude kapitulo batzuk solte ikusi aldirenak, eta oso, ulertu aldala, no? Niretzat, nik ere ikusi dut telesail hau, eta atal asko, ezagit denak ikustea dauzkan, esango nuke baietz, baina, atal batzuk besteak baino gehiago gustatu zaizkit, eta benetan zein gustatzen zaizkit. Oso unkigarria Lorcarena ez dakik goratzen dozu. Hori izan barruan. Oso mitikoa, nola azkenengo momentuan, kapituloko azkenengo momentuan agertzen dana ez dakit zein zan, ez dakit Julian, ez dakit zein horietako patrullako horietako bat, eta agertzen da hor Lorcarekin hitz egiten taberna baten, eta Lorcak ikusten du nola jendea ari dan bere poemak abesten tabernan, eta unkitzen da, eta esaten du, igual, holan ondo dago historia, holan usten baldin badugu, igual guk irabazi dugu, no? Naiz eta haiek ni hil, azkenen guk irabazi dugu. Eta, oso unkigarria, eta oso polita, eta ez dakit, oso... Trailerra entzungo dugu. Vale. ¿Dónde vete? No. Desinformación secreta horrible. Naziak ikusten ditugu, baso batean. Sé cómo voy a llegar por detrás. Pertsona bat akatzera doaz, eta pertsonak dio, nik badakit nola bidaiatu denboran zehar.
Nuestro secreto es este ministerio. Este es su primer trabajo en el ministerio. De venir a 1808. Una nueva misión nos espera. El ministerio os tiene engañados, Amelia. Bueno, denetarik ikusi dugu, ez? Kolon, Inkisizioa, 80ko hamarkadako Guardia Zibilak, Hitler... Leku guztitara joaten dira. Leku guztitara joaten dira, bai. Ba, esaten duzun bezala, Wikipedia zabalduta ikusteko moduko telesail bada, ze, bueno, bai, historiako gauza kontatzen ditu, baina ez dugu aztu behar ez ere, ba, bueno, telesail bat dela, eta hian agertzen diren gauza batzuk, ba guztiz zehatzak edo ez direla, bueno, ba, hoxe, fikzioa delako, eta hori ere ulertu behar delako. Gero konprobatzen dituzu datuak eta gehienak nahiko zehatzak dira, eta kuriosidadeak bebai, ba, adibidez, ez dakite. Bueno, kontatzen dute kuriosidade bat Hitlerren inguruan o Napoleon inguruan da gero irakurtzen duzu Wikipedia o Napoleon biografia bat, eta bai badala. Osa, talde hona daukate atzean, historialari talde hon bat izango gomen dute. Ba, asteburu honetan gertatu den gauzetako bat da, BBC kate Britainiarrak iragarri duela telesail berri bat, eta telesailak izena duela The Ministry of Time. Hau da, denboraren ministerioa, el Ministerio del Tiempo, eta ba, el Ministerio del Tiempo telesailaren sortzaileak Javier Olivaresek esan du, barkatu, baino guk ez dugu eskubideak ez ditugu saldu, ez dira harremanetan jarri gurekin telesail hau egiteko, ez dakit zer den telesail hau, baina zuek bezain harrituta nago horrelako zerbait, horrelako txioren bat jarri zuen Twitterren edo isa sarean, esan ez, bai bera ere harrituta zegoela, ze ez dakit izena eta The Ministry of Time, el Ministerio del Tiempo, ez dute ez da izena aldatu. Osa, baina, badakigu zertaz izango dan serie hori, o... Ba, ez dakit, nik ikusi duena da, komentatu dutela, BBC-ko prentxabulegoak esan dula, ba, horrela izeneko telesail bat sortzen ari direla, eta Alice Birch izeneko idazle baten eleberrian oinarrituta dagoela. Hori bai, Alice Birchen eleberriak ez dakit zertan datzan, zeri buruzkoa den, baina, bueno, nahiko harridura... Harridura sortu da, Ja. Harridura sortu du, eta, bueno, polemika sortu da, eta, bueno, gustatu zait gauza bat, Ministerio del Tiempo telesaia Olivares anaiek sortu zuten, eta uste dut lehenengo denboraldian bertan bi anaietako bat hile egintzen, eta Javier Olivaresek beste txio bat jarri zuen esanez, niri bosta xola plagiatzen badigute telesaia, bueno, jendeak disfrutatu du telesaio honekin, zuek disfrutatu duzue, ba, BBC-ek plagiatu nahi badu egin dezala, benetan pena ematen didana da, nire anaia ez dagoela hemen ikusteko zuen babes mezuak. Zer jende askok idatzi du esanez, aizue, kopiatu egin dizuete, eta nola dan posible, zuekin gaude, eta bueno, heldu zaizkiola horrelako babes mezu batzuk, eta bueno, pena hori duela bere anaiak ezin dituelako mezu horiek irakurri. Benetan, bueno, unkigarria iruditu zait, eta politia, eta horixe, asteburu hontan drama. El Ministerio del Tiemporekin. Bai, jarraitu beharko dugu BBC zer egiten duen ikusteko, ze agian, soilik izena du kointzidentzia, ez dakit, esan omen du, liburuaren idazleak ez dela kopia bat. Defendatzen duela, berak ez duela plagiatu. Bueno, ikertuko dugu gehiago. Baina horrela, konturatzerako, ia eguerdiko 12ak gainean ditugu eta agur esan behar dugu. Zer modu zure lehenengo bigarren kafea? Bueno, oso ondo, oso gustora. Oso ondo. Eta ez dakit, bueno, oso hori gustora, no? Ondo gara.
Familian, ez? Familian. Oso ondo. Baina ez du kaferik hartzen, perfecto. Orain kroketa. Orain kroketa jango dugu? Bai. Venga, vale. Kroketa gustatzen zaizkizu? Bai. Vale, jazta. Ordan jazta. Entzule, gu bihar hemen izango gara, goizeko 10 eta 5 egunero ezela, naiz irratian, beste lankideekin, kontu gehiagorekin, gonbidatu askorekin, kolaboratzaileekin, etzazue galdu, esan bezala hemen izango gara, bihar 10 eta 5 naiz irratian, bigarren kafea zuekin hartzeko prest, antza denez giroa ez da asko aldatuko, beraz, beharko duzue kafeina pixka bat arima goxatzeko. Bihar arte! Keep calm and bigarren kafea.